Gaita jotzailea behin ja untzagan sartzeko izango da, oker ez panago. Hortxe duzue kamioia, konfiteak eta botatzen. Gorri urdinak. Eta bitartean, speakerra eta DJ-a joetake giroa ipini nahian. Kearekin ere lainotzen ari zaigu irudia. Ez da garbi ikusten. Baina Errebal kalean ditugu jadanik jokalariak eta autobusa berehala sartuko da Toribio Etxeberria kalean. Bitartean hortxe ikusten duzu kamioia, han atzean berriz banderadunak, bandera alardea, eta aurretik Bergarako erraldoiak. Konfetia jaurtitzen behin eta berriz, kamioian jarri dituzten bomba bi hoien bitartez, konfeti gorri urdina, ezin zitekeen bestela izan, eta desfilea luze Toribio Etxeberria kalean, horre eskopeteroak ere ikusten dituzue, armaginak, lantzian behin tiro eginez, hiriaren tradizioari jaramon eginez. Giro ezin hobea, Eibarko kaleetan, oraintxe bertan ez dugu euririk, eta eskertzekoa da benetan. Eguraldiak ezin du ilundu halako ospakizunik. Autobuseko irudia, German delegatu ere ikusi dugu, txampaina ere botatzen, Angel ipurua zaintzen duen gizona ere hortxe kamioian, jendearen poza, hau Eibar arresta ez gutxiagorako jaun-androk talde honek lortu duena ikaragarria da, eta lehen Naxari Altuna gure lankideak ondo esan duen bezala, nazioarte mailan sekulako ihartzuna izan du Eibarren balenteriak batez ere Erresuma Batuan jaun-androk. Entzun ditzagun pixkat jokalariak. Peleteiro ere hortxe ikusten duzu, Txampaina astinduz, gogoz. Bat baino gehiago, blai eginda, joango da etxera. Hortxe jokalariak. Denak bat eginik, jarraitzaileak eta jokalariak kantuan eta pozari eutsi ezinik noski. Hortxe German delegatua Lillorekin.
Ipuruan historia egin dute Jaun Andreok. Gizon hauek, sekulako denboraldia egin du. Gaizka Garitanoren Eibar Kirol elkarteak. Batzuk lehioetan, balkoietan, gehienak kalean, zahar zein gazte, denak ere bat eginik hiriko taldearekin. Toribio Etxeberria kaleko irudiak, han atzean ikusten duzu jadanik autobusa, sartu da autobusa Toribio Etxeberria kalean, goikaldean jokalariak, Gaizka Garitano oraindik ez dugu ikusi. Joan den igandean palkoan kantatzen amaitzu zuen Gaizka Garitanok, ea gaur horrelako piezaren bat eskaintzen digun. Derio kontranatzaileak. Jendez gainezka, Toribio Etxeberria kalea, Untzaga plaza bezalaxe. 27.000 lagun bizi dira hemen Eibarren, baina gaur guztiak ere kalean dauzkagu. Hortxe bandera alardeak. Eta atzean han autobusa, bi pisuko autobusa. Ez dago argituta autobusa. Eta behar bada hor ez duzu ondo ikusiko. Baina kalea gainezka ikusten duzuen bezalaxe. Eta entzuten dituzuen tiroak, eskopeteroen salbak dira. Zuzenean ari gara Jaun Andreok Eibartik, ETBK saten, hemen hola ez Euskal Telebistan. Gaueko 10:00 ziren ateratzeko Urkizu plazatik, zertxo berandeago atera dira, eta aurretik esan bezala, atzerapenarekin iritsiko dira Untzaga plazara, jadanik hurbil daude. 50 bat metrotara besterik ez, baina jendez lepo dago eta bidea zabalden beharko diote, noski. Hortxe autobusa, Zuziriren bat ere ikusi dugu. Gauza hondirik ez duzu ikusten, kea, gorriz, eta urdinez, konfetiak aidean, eta Zuziriak biztu dituzte, sekulako giroa dago, guk bitartean hemen udaletxean protagonista bat daukagu. Iñaki Eibarren historian, bidata izango dira, urrezko izkiz idatzita. 1981ko aprilak 14 eta 2014ko maiatzak 25.
bi egun horiek historikoak dira Eibarren. Ez dago bat bestarekin konparatzerik, baina bientzat ere, baina Eibarzalentzat ere, biak dira garrantzitsuak. Arrasateko dultzaineroak, Bergarako erraldoiak, kalean zertia, sekulako desfilea, apala omentzen, baina sekulako desfilea izan zen, izan da, izaten ari da, hobesan amaitu ez baita, babeslearen izena ere hor toki guztietan, esan behar dugu, Jose Antonio Fernández. Jose Antonio Fernández, Hierro Servando enpresako zuzendari nagusiak, bere gain hartu duela, gaurko desfileak sortuko dituen edo eragingo dituen gastu guztiak. Gustora dago oso enpresari eibartarra, bere taldea, bere benetako pasioa, gogora ailegatu delako. Lehen mailara, udaletxeko plazan, Untzaga plazan jadanik sartzen kabalgata hori, desfile hori, eta bitartean jendeak hementxe jarraitzen du zain. Jokalariak ikusi eta jokalariak entzun nahian, eta baina gaua luzea izango da, inolako zata hundirik ez, baina lan asko eginda. Hortxe Eibar primeran jokalariak hortxe dituzue autobusean, eta laster iritsiko dira udaletxera. 11:00 izateko zorian gara, gaueko 11:00, eta ematen du hau dezente luzatuko zaigula. Autobusa ibili ezinik, aurrera egin ezinik, jende zinguraturik, irudi hauek betirako geratuko dira Eibarzaleen oroimenean. Lehen gaita jotzailea ere entzun duzue. Untzaga plaza lepo. Eta ea autobusekoak ailegatzen diren. Hori da Toribio Etxeberria kalearen amaiera. Untzaga plazan sartu aurretik. Baina oraindik ez dugu hor autobusik ikusten. Kostatuko zaio bai, autobusari. Errebolta txiki hori hartzen. Hortxe dituzue danak, jokalari guztiak, Jaun Andreok. Asko jokatu dutenak eta gutxiago jokatu dutenak. Guztira 21 jokalari erabili ditu. Gaizka Garitanok, atezainak, Xabi Irureta, Matias Alejandro Argentinarra, Jon Idasusta Barrena, Justa, Usurbildarra, atzean lehen aipaturiko Raúl Albentosa, Raúl Rodríguez Navas eta Txema Niebar hori gehitu behar dizkiogu, Juli Bertxitxe, Gorka Gijera, Eneko Bóveda, Aitor Arregi, Manu Castellano ere bai. Alakanteko jokalari bat baino gehiago daukagu Eibar taldean.
Alkoianotik iritsitako bat baino gehiago ere bai. Alain Izmendi, Ander Kapa, Dani García, David Mainz, Bolivian ibili eta gero, hango abentura amaitu eta neuan berriro ere Eibar Kirol Elkartera bueltatu zen. Diego Jiménez, Diego Rivas, lehen entzun dugun gizona, Gilban Gomez, Brasildarra, Herkulesek utzitako jokalaria, Jon Errasti, Eibartar bakarra plantilla honetan. Gizon maitatua benetan. Eibarren, J. Peleteiro, Jose Ignacio Peleteiro. Akoruñakoa, baina Zelta taldetik utzita ailegatu den jokalaria Morales. Jose Luis Morales, Madrildarra.